zeinen bizimodu edo amakin jendea da, eta baten... Bai, zirkuitu laburra... Azkenen danok ume bali maukuzu, honorbai bali maukuzu ondon, kirietatik atatzazun, alako bat esatezu jata, eta gero, noin da puntue hor pasatzen zehala hori tentazio bat izatetik, ineitea, ezta? Bai, Maritxu, hori posible da, momentu batean... Kontuz garazirekin, hora indo jata, eta ostras, nire bazparen horator. Bueno, ez, baina askotan horrelako gauza gertatzen direnean eta ez, eta gero ingurukoei galdetzen zaienean eta askotan aipatzen da pertsona normalak ziren, bizimodu normala egiten zuten. Eta guztioi burutzen zaigun galdera hori da. Orduan guk ere gai izango ginateko lako zerbait egitea, momentu batean, klik batean ondorioz, honelako gauza bat egin, hori psikologikoki ulertu daiteke, klik horren ondorioz... Danok ez, baina egia da pertsona normal edo batek egoera oso estremo batean, egia da, inoz ez dakikula nondik aterako garen. Eta orduan hori da gauza, ez, zuko zondo azaldu duzu. Eta nik aportatu nahi nuen beste gauza bat. Askotan, kasu hauetan, egin duenak, amak edo aitak, bere buruaz beste egiten duela. Orduan, bueno, horrek ematen du pixkat horren neurria, ez? Ze eraman gaitza den gero historio hau norberaren zat, horregatik zaila da jakitea zer egin daiteken pertsona hauengatik. Eta bolako batzutan, kasu batzutan izaten da, umen obe beharrez lehen hausan duzuna besteko, baina beste batzutan izaten da baita ere, bengantza edo zea neurri bat bestekiko. Hau da, utzi egin dazu beste batekin juntzea, ez dakiz zer indezu, zer da zuretzako garrantzitsuna kasontan umek, taka. Eta olako kasok azkenen asko dara, eta desesperatze zeanen zeharo eta olako egora, bukle baten bezala sartze zeanen, ez dauken inungo zentzui berekoitasuna, obsesioa eta hori dana, azkenen inditzazkezu gauza batzuk, Olako kasuak izan ditugu, hemen ere hitz egin dugun horren inguruan, behar bada ere lotura izan dezaketenak genero indarkeriarekin, ez dakit hau genero indarkeriarekin alderatu daitekein. Askotan gertatzen dena genero indarkeriari buruzko datuak iristen zaizkigunean hori da, ez? Zure emazte hoia, maitale hoia edo bikotea hil egiten du gizon horrek, eta hil ostean berehala bere buruaz beste egiten du. Ez beti, baina askotan gertatzen da. Ez dakit hau ere parekatu daiteken psikologikoki jarrera bera den edo ez? Ez da bera, ez dagoelako odol berekotasun hori. Seme alabak hiltzen dituzunean antinaturala da. Bestea ere, baina esan nahi zut, gure instintoak egiten duena da eskatzen digu seme alabak babestea. Bikotearen kasuan, gure logikak edo izaten digu babestu behar dugula eta zaindu behar dugula. Baina kasu horiek, batutan gertatzen da bikotea direnean, oso desestrukturatuak direnean, eta askotan bikote hoia edo zer ez, emakumeak esaten duena, ja hemen amaitu da eta horre ematen da, ez? Beste batzutan ez, baina esan nahi zut diferentzia hori dagoela. Bata instintiboa dela edo, eta bestea, logikoa. Bai. Bakalean ere galdezka aritu gara, gai honi buruz, eta honatz erantzun batzuk. Asko pasatzen diri soin. Eta desgrazia asko dauz, holangoak. Eta lehen ezala? Lehen bai, ongi hau. Ongi hau ez dakiz modu edikun, oztai, zer, txartogoa solan. Eta ama bati zer pasaba zaio burutik olako gauza bat egiteko? Buru galdu. Ospadere ezin diun hori, ama bat, bada ama bat ona, Trastorno dute gotie. Zantzien ezilik egin ama batek hori, pentsa bez. Zer ere txikotzat horreri, txarto. Hori ez da inbehar inontzapez. Ama zer dauka buruan olako gauzak egiten dute? Zoratute dau. Txoritute da, total. Nik inoiz ez dute entzun olakorik, gero eta txarrau da. Eta ez dakit, gaixo egongo da, bera. Goraka doaz, ada beti dani pasatu dira? Goraka doaz, nire bentzapai. Lehen olakori izan pasata. Dilterik itxia. Bai, edo goraka edo entzuten direla gero eta gehiago. Igual orain arte gertatu dire, baina edo ez direla entzun, edo orain entzuten direla guztiak, porque igual ez egon entzuten dugu batek hil dituela bere semeak edo aitak, edo ez dakit. Zuei hori iruditzen zaizuen, geroz eta gehiago daudela, ala behar bada oraingo kazetaritza ere askoz ere arinagoa da eta lehenago konturatzen gara nolako albiste. Agian denetarik pixka bat, segurazki albisteak lehenago etortzen zaizkigu,
albiste dira gaur egun horrelako gauzak, agian geroz eta gehiago, morboa edo badokatelako bere atzetik, baina bestalde batetik agian lehen garazik esandako zerbaitei lotuta komentatzen zuen, ez? Nik uste dut gaur egun bizigaren gizarteak ere estresa aipatu da, pixka bat denok bizigarela, da momentu batean, ez? Egin aldigula guri ere, bazakit, buruak horrelako zerbait, protesikotikoa aipatu duzuzuk lehen, pentsatzen dut hori edozein pertsonak jasan dezaken zerbait izan daitekela. Eta agian bai daramagun bizimoduak agian eragina igual izango du, agian Maritxu jakingo du horri buruz zerbait gehiago, baina ni pentsatzen dut gaur egun bizi dugun edo daramagun bizimaiak ere agian eduki dezakela eragina. Bai. Zentzuren batean, eh? Zalantzari gabe, daramagun erritmoa antinaturala da. Orduan, nik bulegoan ditudan kasu gehienak etortzen dira antxietatea gaitik, eta ez da kasualizatea, hori zuk esaten eri zenuena, eta horrek laguntzen du, pixkat horretan, seme-alabak dituzula lana, ez da gizar, momentu batean, egiten duzu krak, eta bakoitzak egiten du gauza ezberdin bat, edo apurtzen da modu ezberdin batean, ez? Jo, baina nik uste pixkat istuke bagela batzutan, Osa nahi, itxotzen gehala, urtan eta txikitxo baten, argi dago, sartzen gazkenen dinamika ze baten, baina behin baino gehiotan pentsatzen hastentzea hotzen, esatezu, eta hau hainbesteko historioa da, hainbesteko arazoa da, guain arte jendea nola moldatzen zen, askozaz ere milioi gauza gehioikia, denbora gutxikin, baliabide gutxigokin, eta etzea plantea horreiten, aurrea jotzezu eta jazta, eta guain, Garazik esaten duen hori Aiton Amon askok esaten dute, ez da? Gaur eguneko ritmoaren ondoriozko estres hori aipatzen denean eta bar, esaten dute, estresa guk lan gehiago egiten genuen, ardura gehiago geneuzkan, eta estresik ezan existitzen. Dena den naiz eta hori horrela izan ere, norberak estanda egiten du modu batean edo bestean, baina hori da kontu bat eta beste gauza da zure seme-alabak hiltzea. Oda, estanda egin dezakezu eta ondo egon, gaizki egon, depresibo egon, jan, erre, drogatu nahi duzuna, baina seme-alabak hiltzea beste kontu bat da, ez dakit. Ugaztun batzuk ez daude horrela, ama batzuk, kasu batzutan, hitzen dituzten akume guztiak horrela batean, ez dakit zeren gatik. Erasoa ikusten dutenean edo mehatxua edo? Ai ama, ez dakit ikusi nuen hor dokumental batean, en la 2. Lehoiek. Eta lehoiak hain zuzen, ez dakit. Behar bada hortik ere badatorki guzeo zer, ez dakit. Bai, esaten da, gure zuzendariak Marko esaten du... Euneko... Bai, zuzendariak esaten du, lehoi harrak esaten direla normalean, kumeak hiltzen dituztenak, hori da. Kompetentzia bezala ikusten dituztelako, ez? Geroa behi da. Baina hori bai dela natura instintua eta ez dakita honekin zer ikusirik duenela. Ez zinen ondo enteratu behar bada siesta botatzen. Siesta, bai, oixe. Dokumental horietako batean. Arratsaldero da programa bakarra siestarik ez egiteko modukoa. Bizia eta erakargarri. Horregatik da hor jendea eta horregatik dauka... Zuen telefona, behatzi 022 bat. Zazpi badakizu, deitu eta esan zuen iritzia. Nik gauza bat bukatzeko ja honekin, nik pixka bat, ez dakit, harrigarri edo izugarri edo beldurgarri ikentzat zenbat oitzen nahi gehan gauza hauek entzutea, eta zen normala dan, zenbakitan gora jutea, eta momentu honetan danoga ere Iraneko Shakina, zakoratzen bere izena nola dan, horren bizitza salbatu nahien, eta bar, baina ez gara jabetzen hemen zenbateinoko gabezik dauzkeun kasu hortan, eta zenbateko lan hain da dauk, itxeko da honu haindik. Nei jendek askotan gehatzen da, Saharan emakumen egoerea eta umen egoerea, eta bar, nire amona Sahararrak ezin do sinisture egin adibidez nola senar batek bere emaztea hil dezaken. Ezin da inundik inoa ulertu. Orduan, nik uste batzutan barne zea hori behitu inbar deula baita ere. Han ez da gertatzen inoiz horrak hori? Saharan? Bai. Emakumen kontrako zeak, diborziatze zea, txau. Ez da holako, han emakume baten, hor beti izaten da, metafora bat edo dago, azkenen jaima bat eusten da zea baten againa, suposatzen da, emakumea da hori.
Orduan, hori gabe, famili bat ez dao, ezer ez dao, azkenen daztan danan zutabea, eta horrekiko respetue askozaz ere indartxugoa da, behar bada, bueno, beste tamalez herrialde arabiar askotan, ez baina gure kasun bai. Bueno, begira, danaz da txarra. Maritxu Jimenez, eskarrik asko. Albiste latzagu laguntzeagatik, eta aurren arte. Dale, nahi duzuna. Bueno,